Egunon. Kaixo. Kaixo. Bueno, ongi etorri Soinua Iratzarri programaren 7. edizioko kontzertu honetara. Aurten Anoetako ikastolako 5. eta 6. mailako ikasleekin lanean ibili gara, Aitza eta biok. Eta gaur obra ezberdinak entzungo ditugu, eta horretarako hemen hartzen dauden musikari zoragarri hauek etorri dira. Ezagutzen dituzue instrumentu? A ver. Ze instrumentua, Violina, violina jotzen egongo da Victor Parra. hemendik atzera Palo aldiko. Biolontxelan egongo da Estibaliz Zora. Eta aurreko instrumentua? Nayara de la Puente. Sergio Barranco. Oiala Jiménez. Felicidad. Bueno, orain entzun egun obra, hola hasteko, Fanny Mendelssohnek konposatu zuen, hemen aldituzue izen guztiak eta irakurri. Eta orain, entzungo dugu beste piezatxo bat, duo bat. Asmatzen duzuen pieza honen izenburua. Da jolas anteko. Dakizuenak? Batzuk dakizue. Hori da, Orduan, imaginatu. ez dugu ezer esango, eta beste gongo gea adi-adi, ea asmatzen dugu. Eta adi egon ze instrumentoe inoituzte gauza nahiko arraroak. Orduan, fijatu, bale?
Amus, gustatu zaizue? Bai, zer zein imaginatu dezute? Zerakoan? A ber, zer? Da pixkat zaila izenburua asmatzea, baina zer zeuden? Zuek lagunduko diezue? Oi hartzunak entzun dituzue? Fijatu zeate, batzutan instrumentu bat jotzen zuen eta gero bestea, Galdera eta. Horiak galderak eta erantzuna. Oso ondo? Bueno, hurrengo obra entzungo duguna, sortu dugu hemen, osea, lehendabiziko aldiz entzungo dezute, eta, bueno, soinu iratzarri egunea 5 saio ditugu, musikariak etorria, eta 5. mailako ikasleekin sortu dugu obra hau. Orduan, bueno, lehendabiziko aldiz entzungo dugu, ea gustatzen zaizuen. Esan ziguten, hemen dagoela animali bat oso berezia dena, eta zer da, arranoa, kukua, ezta? 5. mailako ikasleek idatzi dute, gaur kukuak izango dira, Anoetako kukuak, beraz horrela ditzen da beraien obra. Txalo bat 5. mailako ikasleei. Anoetako festak danborradarekin hasten dira. Kukuaren jaitsiera ikusi eta barraketara goaz.
bat. Eta eskerrak Aiorari baita ere, kriston lan egin dezute, Aiorakin. Txalo bat, Aiorantzat. Bueno, eta jarraituko dugu beste obra bat entzuten, beste duo bat. Oraingoan egongo dira, Esti eta Felix, biolontxeloa eta perkusioa jotzen. Mikel Iturregiren obra bat joko digute. Eta lehen esan dizuet, asmatzeko izenburua, baina gero kontratu gara. Idatzeta daula. Baina, bueno, izenburua ja pista ematen dugu, orduan, oain, itzalak. Mira, ea, itzalak imaginatzen dituzuen. Imaginatu dituzue itzaloiek? Edo beste zehote imaginatu dituzue? Vale, oso ondo. Entzungo dugu hurrengo pieza, Fani Mendelssohnen beste obratxo bat, eta gero beste estreno bat izango dugu. Bukaeran, así que entzungo dugu hurrengoa.
urte asko jaio zela. Irakurri ez dut? 1905. Vale, orduan, polita da ez? Orain dela urte asko sortu zen musika, orain zuzenean entzutea. Orain dela 150 urte edo gehiago pasata eta oraindik entzuten dugu. Oso ondo, entzungo dugu beste duo bat eta gero ja beste estrenoa. Deneko batera jotzen dutenean, binaka... Orain, igoko dira 6. mailako ikasleak, gaurko 2. talde protagonista, eta eskatuko diet kontatzea beraiek zergatik beraien obra deitzen den azken uneak. Da, haizeak sortutako obra bat. Zaizena baita ere musikagilea da. Denon artean sortu da. Hori da.
Bale, bueno, daude. Kontatuko du norbaitek azkar, kontatuko ez zergatik egiten den azken uneak, zuen obra. Kontatuko ez zuen, norbaiten nahi du. Urrengo urtean de behatxea gomazta, bitanetan separatuko behataia ez da baino batean. Irurako bat. Gauda azken uneak. Iritsi da, goazen disfrutatzera eta gozatzera. Azken hilabete dira, banatuta egongo gara denbora askoz. Bide berri bat dator. Hirurako egin elkartu eta gozaka banatu. Egun berriak eta gazteriak ezagutuko ditugu. Txiki-txikitatik batera egon gara, eta 10 urteren ondoren badator aldaketa. Denboraren makina oso azkar doa. Oso polita izan da urte hau guztiak zuekin pasatzea. Disfrutatu duzuen? Jamaitu da, gaurko kontzertua laburra izan da, baina superpolita. Gure protagonistak agurtu aurretik, eskerrak ematea Anoreta herri ikastolako badenoi, aiorari, nahiarari, zuen prestutasunagatik, ederra izan da zuekin lan egitea. Mila esker, hau lan ikusi duzue kontzertu laburra, baina lan asko dugu, hau sortzeko. Eta, menunea Idoia eta nik, 5. eta 6. mailako ikasleak, musikariak,
soinua iratzarri sortzen duten pertsona guztiak, hemen ikusten dituzu ere grabatzen ari direla, soinu teknikariak, pertsona asko daude hemen atzean, eta baita ere Anoetako udala, Kutxa Kultur Fundazioa, jende pila behar da holako proiektua sortzeko. Eta, eskatuko diogu 5. mailakoei ere igotzeko, eskenatokira?